Ekintza honen helburua bikoitza da. Alde batetik, gure udalerria jasangarriagoa, inklusiboagoa eta pertsona guztientzat irisgarriagoa izango den mugikortasun eredu bat bultzatu nahi dugu. Bestalde, azken boladanetan konturatu gara getzeko leku batzuetan bidegorria mozten dela eta errepietik joan behar zarela. Horregatik gauza bat eskatu nahi dugu, eskertuko genuke bidegorri gehiago jartzea. Getxo osoa dago auto ez beteta, mundua hobetzea bada gure meta. Gure eskutan dago getxon aldaketa, kutsadura gutxituz hartuz bizikleta. Kutsadura gutxituz hartuz bizikleta.